ezustekoa da, batetik ponentzia bera sortzea, lantaldea bera sortzea, eta beste alde batetik ere talde politiko guztiak bertan egongo direla ikustea. Eta gure ustez hori da bidea. Bidea da elkarrizketa politikoa. Eta bidea da elkarri entzun eta elkarri esan. Eta uste dugu jarduera politiko hori izan behar dela ez bakarrik estatus politiko berria egiteko, baita ere bestelako arazoei aurre egiteko. Arazo txikiak izan edo arazo handiak izan. Eta horien artean esate baterako herritarrek behin eta berriz eskatzen duten erantzuna bakegintzari buruz eta elkarbizitzari buruz. Eta uste dugu horretarako ere ezinbestekoa dela elkarrizketa politikoa. Beraz, ongietorria ematen diogu lantaldea sortzeari eta ongietorria ere ematen diogu elkarrizketa politikoari. Hori izan behar delako eremu politikoan izan behar den jokabidea, jokaera.